Gaurko hitza plataforman joko bat sortzen ikasiko dugu. Horretarako, gaurkohitza.com/jokoa sortu helbidera joango gara. Bertan, alta emango dugu izena, abizenak, erabiltzaile izena, pasahitza bi aldiz, posta helbidea eta jaiotze data beteko ditugu. Irakurtzen dituzuenean baldintzak eta onartzen baldin badituzue, egin klik hementxe eta bidali. Postan jasoko duzue e-mail bat edo mezu bat esanez alta ondo emanda dagoela. Hortik aurrera beti hemendik sartuko gara. Erabiltzaile izena ipiniko dugu eta baita pasahitza. Horrela sartuko gara. Behin barruan gaudela ikusiko dugu bi aukera nagusi ditugula. Bilatzailea erabili besteen jokoak edo bilatzeko eta zuzenean beste joko bat sortu. Nola nahi ere, azkenaldiko jarduna ikusteko aukera izango dugu pantaila hasierako pantaila honetan eta baita une horretako joko baloratuenak plataforman. Bestalde batetik ikusiko dugu menu nagusia goiko aldean dugula. Hasierara jotzeko hemen klikatuko dugu, gure profila osatzeko, argazkia igotzeko eta abar nire profilan egingo dugu klik eta gure jokoak ikusteko, sortutako jokoak ikusteko hementxe topatuko ditugu. Hemendik hau izango da administrazio gunea. Adibidez, ikusiko ditugu, editatu ditzakegu edo ezabatu eta abar. Nola nahi ere, guk orain joko bat sortuko dugu. Oso erraza da joko bat sortzea. Izena emango diogu jokoari, zenbakiak ikasten, adibidez, eta deskribapena ere idatziko dugu. Zenbakiak ikasteko jokoa. Etiketatu ere egingo dugu, zenbakiak, aldik eta zehatzen izan daitezen saiatuko gara etiketa horiek, ba beste gure edukiak errazago topatu alizateko. Etiketa bat baino gehiago erabili nahi badugu, puntu eta komaz bereiziko ditugu. Horrela, puntu eta komaz, zenbakiak, aurrak edo dena delakoa. Zailtasun maila ere aukera dezakegu, erraza, tarteko zailtasuna edo zaila. Kasu honetan erraza izango da guk sortuko duguna. Eta irakasgaia, matematikak, adibidez. Izan liteke irakasgai bateko ez izatea sortutako jokoa, orduan gaia ipiniko dugu. Komeni da zehaztea baita, maila edo zein ze adinetako aurrei dagoen edo aurrei edo pertsonei dagoen eskenia edo bideratua jokoa. Horrela, gorde egingo dugu eta jokoa ondo gorde dala emango digu. Azteko jokoa sortzen, hemen ikusiko dugu barra bat, 15 galderekin, eta emango diogu banan-banan. Lehenengo galdera, denetan gauza bere egingo dugu. Bi, gehi bi, adibidez, eta erantzun posibleak emango ditugu. Bost, zazpi, lau, iru, eta erantzun zuzena topatuko dugu. Beste alde batetik, gordetzen balin badugu, bigarren aukeran gauza bere egingo dugu. Galdera ondo gorde da, eta joango gara bigarren galderara. Gauza bera, 5 gehi 6, 10, 12, 11, 9 eta erantzun zuzena hautatuko dugu. Gorderi emanez, gordeta geratuko da. Horixe egingo genuke 15 galderekin. Behin galderak sortuta ditugunean, nire jokoetara joango naiz eta handik argitaratu egingo dut. Honi emanez, klikatuko dut gainean eta bai horri emanez argitaratuta geratuko da jokoa. Editatzeko honi emango diot, ezabatzeko honi eta iruzkinak ikusteko hemen klikatuko dut. Kontua da, guk orain beste sortutako beste joko bat ikusiko dugula emaitza nolakoa den ikusteko. Horrelako zerbait izango litzateke gure jokoak honelako itxura izango luke. Beraz, ikusten duzuen bezala, hemen ditugu galderak eta hiru laguntza mota daude, 150, Amaiak eta Jonek, 150 ematen badiogu, bi erantzun posibleekin geratzen gara eta elkarren antza handia dute. Urrengoaren laguntza izango da ontzat emateko galdera hau eta urrengora pasatzeko. Gaur ez dago bere usainik, zer esan nahi du? Hotz egiten duela, ez dagola eguzkirik, ez badin badakigu, urrengora. Hotz egiten duela. Azken laguntza geratzen zaigu, denbora gelditzarena patxadan pentsatzeko. Orduan, hau klikatzen balin badugu,
Denbora gehiago, ode, nahi dugun denbora guztia izango dugu, pentsatzeko galdera edo erantzuna. Aitak ama faltzera gonbidatuko balu, amak bihotzez eskertuko lioke. Kontuan izan behar dugu, ez dugula laguntza gehiagorik, eta huts egiten balin badugu, adibidez, hementxe, huts egiten balin badugu, jokoa amaitzen dela. Horretaz gain, ze aukera gehiago ditugu. Jokoa amaitzen dugunean, gure ikaskideekin, irakasleekin, gure ikasleekin, gurasoekin, nahi dugunekin parteka dezakegu. Facebookera bidaliz, Twitterera, Google Plusera, Twentira, edo nahiago badugu emailez bialdu dezakegu, edo HTML kodea lortu dezakegu gure blogean txertatzeko. Kasu honetan, egin dezakegu neurri ezberdinak ematen dizkigu, edo baita tamaina neurria pertsonalizan dezakegu. Balin badakigu gure blogean, neurriren bat hobeto geratzen dela bestea baino. Kopiatuko dugu, blogera joango gera, eta HTML eremuan itxatxiko dugu kodea. Adibidez, horrelako zerbait. Emango diogu gordetzeko, eta ikusiko dugu nola geratzen den gure jokoa sortuta. Hauxe izango litzateke. Beraz, plataformara itzuliz, konturatzen gara, joko bat sortzea oso oso erreza dela. Orain, zure txanda da eta gonbidatuta zaude jokoak sortzera. Animo ba!